zerbitzu kontratuaren esleitzea. Está de acuerdo. Primero, aplicar el contrato de servicio de vida viaria del Ayuntamiento de Noa a Caraeco Medioambiental, que es el CONCIP B 2095-1810, domicilio de efecto notificaciones en Portuense del 83, tercera oficina, pleno postal 20.018 de Donostia de Gipuzkoa. Ello con arreglo a la oferta presentada por un importe de 301.200 euros anuales, IVA no incluido. Segundo, notificar la presente resolución a los candidatos y licitadores. Tercero, finalizada la fase de licitación, dar inicio a la fase de formalización, suscribiendo contra Eco Medioambiental S.A. el correspondiente contrato administrativo. La enmienda proceso. Bai, bozkatu dugu, bai? Aldeko bozka? Laugarren puntua, Legoako A-6 industrialeko bidean eta instalazioen zaitasun azterlana behin betiko onartzea. Hau laburtu goengo dut, bale? Esperientzia hemen dau, ez dakit goengo duen zalantzaren bateko azalduan egin hau, mazaldiko dut laburtzu bete. Hau esperientzia 2022 maiatzaren 22 hasten da, Zerbitzuz Noa S.A. Merkataritza Sozietatearen izenean onartzeko eskaera bat jasotzen da udala. Bertan eskaera batera, baina memoria eta planoak agertzen direz, eta espedientean hainbat dokumentu dauz. Hemen hirigintza parametroak egorakutzu bete zehaztearen, instalazio berriek A-6 lemoa industrial 75.000 metro karratuko eremuan jarriko diren, bai? Hiri lurzoru finkatuan, hau da, suelo urbano konsolidado. Hemen zehazten direz muga, dauzkide bat planos dakit kokatzen zarien, edo azerpenaren bat edo behartan. Joko gara erreparatuko dutzeko ebazten txusten proposamenari, bai? Aurrekari guztiek zehazten direz, eta gero taula baten bai banan azaltzen da zen dokumentua, bai? Parte hartzen daurien, osatzen daurien hau eskaira. Ondoan, alboan dator bakoitzak edagokion data, eskaira, txosten teknikoa, alkatitzaren providentzia, txosten juridikoa, Bizkaiko aldizkari ofizialean egindako behin-behineko onartuna, hemen esatea 20 egunetan egon zara argitaratuta, deia egunkaria bebai, eta udalaren erabaki taula bebai. Alegazioak aurkezteko epe bat egon zan, eta bai egon ziren alegazioak. Aurtengo martxoaren 3an aurkezten direz, eta horrek alegazioak Cementerak Bekak enpresak egiten dauz. Alegazioa buruz, apurtzu bete guara asaltzea den, zetan batzan, txosten teknikoan dauz zehaztuten azalpen agerita, ontzat emoten direz, alegazioak, eta nire kontrolote, literal esaten dagoena kasonetan inazioak honen inguruan. Aurkeztutako alegazioek eremu berrien mugak Cementos Lemuna enpresak egindako topografiko berrira, baino ez dituzte egokitzen. Industria eremuaren topografiko berria, egungo errealitatearekin bat etorriz, partzialki aldatzen ditu egunak pinak. Georreferentziazioa eta mugetako 5 metroko tartea betetzen dela ziurtatzen dago. 5. Orrialdean taulatxu baten zehazten da. Bai, okupazioari buruz, argi gelditzen da, berak egindako txosten honetan, okupazioa Lemoako arau subsidiarioak onartzen dagoena direzela 8.713,25 metro karratu, eta zehatasun azterketa honetan guztira zuzenketak barne 7.000 metro karratu direz. Beraz, betetzen maila ontzat emoten da, hori da, parametro barruan kokatzen da. Eta, hori apurtxu bat azalduta alegazioak ontzat hartzen direz, eta gero azken dugu, edazkarritzaren ziurtabilia dekogu, eta amaitzeko ebazken proposamen hau. Irago dekorot, zehatzen atzazaten dagoena,
zeunako hau da botutara jarri behar duguna. Orden lehenengoa. Idazkaritzak egondako ziurtaginean oinarrituta eta 2025ko apirilaren 25ko txostenean adierazitako arrazoiengatik aurkeztutako alegazioa eragoztea. Txosten horren kopia bidaliko da erabaki horren jakinarazpenarekin batera eta ondorioz proiektua txosten horretan adierazitako aldaketak sartzea. Bigarrena, aurrekarietan deskribatutako zehentasun azterketa behin betiko onartzea. Hirugarrena, behin betiko onarperan argo erabakia Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. Laugarrena, erabaki hau zehentasun azterketak zuzenean eragindako jabei eta interesdunei jakinarazte eta bosgarrena eta azkena, erabaki hau hirigintzaren arloan eskumen duen foru organoari jakinaraztea. Eta zenera, bai? Eta gauz eta esatzen ditzen. Bai, oskatu behar duna. Azalpen gare bat behira dela honen buruan ez, bale, ordan oskatuko dugu, bai? Aldeko boskak? Kontrako? Eskezina? Betetzen badago, ezin dugu eskorik egin, nondik inara txuzioa. Eta esaten badago zer betetzen badago, horko eman alderatera erabezkena berdin da. Horrekin dute asentzioa. Bukabideko baietxasimo da, alegia betetzen badago, baietxasimo da, series eskoen honda, eta abstezimo batenaz esan aurrera joango proiektua beraz. Arazo baten aurrean nago dike, ez da eneko, erratiko ez bana. No eneko, edazkariaren, oin esmatu dut. Oin esmatu dut, bai. Bale, eta horrengo bosgarrena azkipina da, zano antzeko, bai, ez hona irakurtzen baizik eta, hemen dena da, industrias espezial, bai? Industria ere dagoen, industrias espezial, zehetasun azterketa gira hemen. Diferentzia bakarra edo, honako da urriaren 16koa, prozedura bat bine segitu da, bertan zehazten direzen txosten eta dokumentazio guztiak, diferentzia edo, alegazio horiek ez direla edo, bai? Orduan, aldeko boska, kontrakoa, ezikoa, bale, IAJPNV-ren zeigarren puntua batak. IAJPNV-ren ekainaren 28ko adierazpen instituzionala. LGTB+ kolektiboaren, sexu, askapenaren eta adotasunaren nazioarteko egon. Batetako behiatzu, ez da? Batzuten egomentateko dugu, ez da beharrezko ezin dira kurtzen, ez da? Bale, lagunak boskatuko dugu, aldeko boska. Bale, ez onartzen da. Zazpigarrena da mituk aurkeztutakoa. Maiatzaren 17an fobiaren kontrako gunean esaten genuenean erregitzen dugu, gainera sozialen protestunako gunean, arro gaudelako bizitzez, arro bizi, historiaz, arro LGTB+ mugimenduaz. Horregatik, eguangularen kompromiso hartzen dugu, gure herriko egokiateko LGTB pertsonen bizitzen gaineko diagnostiarekin, eta honetan oinarritutako ekintzak lan integral bat abiatu. Prozesua, herriko LGTB+ mugimenduko kideen batera egingo da, egiteko konpromiso hartzen dugu, eta egon ezean erreferente eta normanak desberdinak harturatzen modua sustatuko dugu. Boskatuko dugu aldeko boskak, kontrakorik, abstenzioa, zagutu. Hori gu konforme gauz, egiten da proposamenagaz, eta pues gauz, hor dago arlo bat esan dena anekdotikoa
sortzigarrena, 2024ko kontu orokorraren memoria, honen aipatzeko da, eta gogoratzea, honeri hau onartzeko, eskudun organo direzela da, kontuen batzorde berezia, hortik esatu dugu, batzordetik komentatu dugu batzordean, gai importantea da, eta hortik pasatuko da, bai adostu dugu ustelaren 17an egitea, batzorde hori, ondo da deritza zuen, segero osoko bilkurara joan behar da. Eta ez osoko bilkura izango zen, 24an, 18. Osoko bilkura edo... Ez, 18 kontu batzorde berezia bai, eta 24an, osoko bilkura. Onartuta ezin behar da, biek, bale? Ezin da hori. Gero aurreratzeko eta informazioa salatzeko. Bale, gordelo, EP5-ra berritzi, hor dugu. Esatea, batxeta mikonetan dugu, milioi euro bankintar bankuen, hilabeteko epean, esan da hori usapena, bai, oin interesa bajoagoa da, 1,3koa dago momentu honetan finkatuta, gitziagoa da, baina segitan dugu oso batzuk irabazten honen helburua. Bai, bozkatuko dugu, aldeko bozka, hau bat oso hartzen da. Kontu emateak, bai bat itxuriko bozka. Batetik, egon gara irudikoko langileak. Eta komunitate honetan, jende asko eta arazo asko. Orduen, lan artean, soluzio bat emote batzuk. Hori ikusten duen, soluzioetariko bat, da jendeak janari sartzen dauela. Eta da, hoguneak asartzea, botito bat hartzea, edo bokadillo eta duzakutzu eteratea, baina jendeak eratzen dituz, boti askoan, beste dute pizzak eskatuten dituz, eta da hortzu eta esmadrea. Euren, zorrozlean lana da, gure artean egotea, eta nezaren ikastea. Sarrerakoak bere leko deki. Horrepek, ia kontroleko duriela hori. Gure alderritek izan dutzu, ia soluzio bat izango zela, kartela zikera nintintea, espezifikatzen, igual bokadilla bai, baina beste janeditikoak ez, gero beste erasoa eta batzuk erriten dugu. Eta hori landean dauzenean, ikusten baduri honatzu, ezin lekerra. Eta, karo, horiek denbora librean dauzenean, eta dauzenean, egitukin ez pakorrekin hori da. Eta, karo, esan dutzu gunera, horretan kasuetan, ainara lido gaitzeako, ainara doala, leheniko esan igotzezu ezin lekerre, eta bigarren erugarren bat ez badau, bai, horrepipin ikus, eta ja, ostentzan, ja izuna bimiten, horrezeko gara. Eta posible da izuna bimintzea, eta nire bilokoa, ez da kantidate, baina, baina, biziten dozu zena, ja, jenteak itxin godoz. Eta hori, dio esan dutzu, jente asko dugu ikusten da horinean, agitzeako, eta baina erakuetatzu bete konten badu, jenteak akutzuet, hori, ikusteak kontrol geho dagoela. Eta, nik egun nahi bizit direz, nahiz eta foroa ez bete, jente asko gonda, baina nahiz eta foroa ez bete, zer batzuk den joan, foroa bete eta da, zazpiren pertsona foroa dut ez da lazinan, eta ez da bosten de piku, zeideon, baina ez da, baina, karo, jente asko gonda. Rekord sarreratan, ikaina inoz baina jente gehiago, eta usteleko horne, dauz jarritu. Esan duz pesemak ikurri sarrera, aparte de... Aparte de sarrera, que